Nola liteke COVID-19 aurre egiteko hartu diren prebentzio neurriak egokiak izatea gripe kasurik apenas egoteko aurten eta aldiz ez izatea gai COVID-19 gerarazteko. Galdera hori egiten dio batek baino gehiagok bere buruari eta ikertzaileek arrazoi batzuk eman dituzte paradoxa hau ulertu ahal izateko. Lehenengo arrazoia da gripea sasoiko gaixotasuna dela. Alegia, ipar hemisferioan gripea daukagunean, ego hemisferioan ez daukate eta batetik bestera bidaiatzen dute. Aurten, ego hemisferioan apenas izan dute kasurik eta gainera, ipar hemisferiora etorri behar zuenean mugikortasun eragozpenek ez diote utzi ona iristen. Gainera, txertaketa kanpaina beste urtetan baino askoz ere zabalagoa izan da eta ez zaie eman txertoa bakarrik pertsona zaurgarrienei, baizik eta hala eskatu duten guztiei. Kutsakortasuna da bereizten dituen beste aldagai bat. Izan ere, koronavirusa gripearen birusa baino 2 aldiz azkarragoa edatzen da. Gainera, superkutsatzaileen fenomenoa ere badago. Hori gripean ez da existitzen, baina ikusi dugu koronavirusarekin baduela garrantzia. Inkubazio denbora ere luzeagoa da COVID-19an gripearenean baino. Gripeak egun bat eta 4 egunen artean behar izaten ditu sintomak nabaritzeko eta SARS-CoV-2arekin berriz egun bat eta 2 aste bitartean luzatzen da inkubazio denbora. Gainera asintomatikoak ere hor daude. Gripearen kasuan ere badira asintomatikoak, baina esaten da badituztelako defentsak gripearen aurrean eta orduan ez da bakarrik ez direla gaixotzen, baizik eta transmititu ere gutxiago egiten dute. Hori ez da SARS-CoV-2arekin gertatzen. Oraindik ere ez da oso ondo ezagutzen asintomatikoek zenbaterainoko rola daukaten, baina badakigu oso garrantzitsua dela. Transmisioan eragiten duen beste aldagai bat aerosolak dira. Gripea batez ere tantaska handienetan garraiatzen da eta 2 metroko tartea nahikoa da batetik bestera ez igarotzeko. Aldiz, koronavirusaren kasuan aerosolek garrantzia handia daukate eta aerosol hauek txikiagoak direnez urrutirago iristen dira eta 2 metroko tartea ez da nahikoa transmisioa eteteko. Bukatzeko interferentzien fenomenoa dago. Birus bat oso altxoa denean bestei atea ixten die eta ez die uzten gorputzera sartzen. Hori da gertatzen dana koronavirusarekin. Behin pertsona bat infektatzen duenean ez du beste infekziorik hartzen. Horrek guztiak egiten du aurten griperik ez izatea eta aldiz koronavirusa oraindik ere gure artean izatea.